Nekatuta gaude irakurtzearen garrantziaz hitz egiteaz. Gure haur eta gazteek zenbat irakurri, zer irakurri eta zenbatero irakurri behar duten hitz egiteaz. Baina, zergatik da garrantzitsua gure haur eta gazteek euskaraz irakurtzeko zaletasuna izatea, haurraren garapena eta literaturaren gozamena erabat lotuta daudelako. Alde handia dagoelako, plazerez irakurtzearen eta betebeharrez irakurtzearen artean. Gogoz eta disfrutatuz irakurtzean, asko zerrazagoa delako irakurketak dakarzkien onura guztiak lortzea. Beraz, irakurzaletzeko bide egokienarekin jo behar dugu. Gure ikasleak irakurtzera behartzea, irakurritakoaren inguruan lan edo azterketa bat eginaraztea, eta haur eta gazteen gustuei kaso ez egitea, ez dira irakurzaletzeko bidea. Beraz, motibatuak dauden eta irakurketarako grina duten irakasleak behar ditugu. Baina esan dezagun egia, gaur egun irakasleak lan eta proiektuz gainezka daude. Eta ez dute irakurtzeko astirik. Galtzagorri elkarteak lagundu egin nahi die. Lagundu egin nahi zaitu irakasle. Horretarako, Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza politikarako sailburuordetzaren laguntzarekin irakasleentzako irakurzaletasuna sustatzeko lantegiak eskainiko ditu 2020an ere. Galtzagorri elkarteko profesionalak EAEko HH, LH eta DBHko hezkuntza zentroetara joango zaizkizue bisitan irakasleekin lantegi praktikoak egitera. Gehienez ere 2 orduz luzatuko den saio bakar batean, liburu zoragarriak erakutsi eta hauekin ikasleak irakurzaletzeko landu ditzakezuen estrategiez mintzatuko zaizkizue. Urtarrilaren 28tik otsailaren 14ra zabalik egongo da saioaren ordua eta eguna erreserbatzeko aukera. Erreserbatu lehenbailen eguna galtzagorri.eusen.